Erretratuetan arreta jarritan nuela konturatuta, alemanak dira, esan zidan belarrira etxeko jabeak. Tsarren sasoian alemanak ziren Errusiako armadako ofizial gehienak. Estatuko karguetatik asko alemanen eskuetan zeuden garai hartan, eta zientzilariak ere Alemaniatik etorriak ziren gehienak. Hori iraultza iritsi zen arte, argitu zuen keinu triste batekin. Iraultzaren eta kapitainen kontu horri buruz mintzatu zitzaidan gizona herriko kanposantura bidean. Kanpotarrek uste dute iraultza sozialista izan zela gure herrian ere, baina benetan Errusiarren konkista baino etzen izan. Hor ondoko baso ilun haietara joaten ziren babesa hartzera disidenteak. Urteak eta urteak igaroz dituzten batzuek basoetan bizitzen, handik atera gabe. Gero, bide bazterretik belarren bat hartu eta probatzeko eman zidan jatekoa zela esanez. Kasmuko hilerri txikia itxasartzeko hilerri horietako bat da, eurrezkoa du eliza zuriz pintatua eta olezko ezioaten barruan daude hilarriak. Egun haietako aurkikuntzarik handiena hilerri hartan bertan egin nuen. Ordura arte ikusi gabeko zerbait egokitu zitzaidan bertan. Gizonak hilarrietako izenei begiratzeko esan zigun. Bi izen agertzen ziren gehienetan, abizen bakar batekin. Hilarrietan senar emazteen izenak zetozen. Jaso Lihibe, 1985, 1989. Ilbi Lihibe, 1988,